Ni Xanti Uterga naiz, Donesteko gaztia eta alkate gairako aurkezten dena. Eta, nire talde aurkeztuko beharko banu, errango nun adin desberdinetako gizon emakume garela, Doneste barrak denak eta euskaldunak, ez? Hori izan entzen pixko bat gure amankomuneko zerbait. Eta gero, bakoitza ekimen desberdinetatik heldu gara, herrian parte hartzen dugun jendia gara, eta uste dut esperientzia dun batzuk gaudela udalan eta bertze aire fresko bat ere sartzen dela, ez? Orain dela 4 urte hartu ginen konpromiso horrek alde batetik horri jarraitzen du eta horrek egiten du, ez? Aurten ere aurkeztera eta aurrera egitera, ez? Eta gero bertze batetik, orain dela 4 urte ginen helburu berdina, ez? Azkenin herringatik lan itera, herria hobetzeko asmoz eta Donesteren alde gauzak egitea, ez? Hor aipatuko nituen punto zehatz batzuk, ez? Gero gaika, mila helburu eta 1000 asmo ditugu. Bino, bai aipatuko nuke berezi bezala edo, orain utzi gelditu den osasun etxearen etorkizuneko plangintza hortan nahi dugula zerbait ere herritarrekin partekatuz areri zer erabilera emango zaion edo lako zerbait landu, ez? Eta gero bertzetik hor ja martxan hasi zen legealdi honetan, bino, Alde Zaharreko trafikoaren ordenantza horren inguruan lanin hasiko gara eta espero dut legealdi honetan martxan jartzea ere bai. Eta hor gero pendiente dugu ere bai, gaztikin, ez? Herri askotan falta motatzen da, gaztin aportazioak eta mugimendu hori eta nahiko ginuk ere bai, legealdi honetan erronka hori aurrera eman, ez? Donestebeko batez ere Alde Zaharrin etxe bizitza zahar asko dago, hutsik daudenak, egoera ez oso honin. Eta legealdi honetan aprobatu dugun PAU dena delako horrekin, ni uste bultzada ederra ematen altzaiola, zaharberritze horieri. Eta horrekin batera espero dugu jendia animatzera ditun etxe zahar huts horiek aber zaharberritzen diren. Donesteben ez dakit holako piso huts asko daudenik ez dut uste, baina hor ditugu bertze herrietan izaten ari diren esperientziak, adibidez Baztanen edo Leitzan, alkiler sozial delako horrekin, eta zergatik ez, ikusiko da, aztertuko da, ea posible den, eta hala baldin bada, zergatik ez aurrera ematen alda. Guk Zaborra mankomunidade bidez, Malerrekako mankomunidade bidez gestionatzen dugu. Ez da zuzenean udaletik egiten, baina bai gure apoio guztia ematen dugu bertako tekniko hori eta behar duten gure laguntza horre egoten gara, baldin bada punto zikina garbitzeko edo obran bat egiteko zaborgunetan edo dena delako, ez? Eta gu aurrera segituko dugu, badakigu hor ze plangintza dagoen, zabor batzordearen parte gara eta hor jarraituko dugu, ez? Bai, hor aipatuko nun, Donestebek, badu bere mendi propioa, ez da asko, baina gero gure gehiengoa da mendi batzar bat, ez? Bidasoa Berroarango mendi batzarra, eta hor bertze 3 herrikin batera gaude, Zunbilan, Arbarte eta Algorreakin batera, eta hor gure gestioa amankomuna da, eta ni uste gauzak ongiten ari direla, eta espero dezagun helduen legealdi honetan ere bai, hor dugun erronka hori Pinadin aferakin, banda marroia dela eta aurrera ateratzen dugun, eta gestio hau egoki egiten dugun ez epe motzera, baizik eta epe luzera begira. Donestebek izaten duen aurrekontua gutxi gora era 1.600.000 euro ingurukoa da, eta hori estatuko legik markatzen du, urtetik urtera zenbat goitzen alden, zenbat gastatzen alden, baina hor bai berezitasun bezala errango nun Donestebe zerbitzu asko ditula,
udalak langile asko ditu bere kontu, eta aurrekontu horren ehuneko handi bat soldatetan eta gasto fijotan joaten dela, eta orduan aukera gutxi gelditzen da gero aurrekontu horrekin gauzak egiteko, ez? Baina beti saiatzen gara, alde batetik edo bestetik zerbait lortzen, eta lau urte hauetan balantze ni uste oso positiboa izan dugula, diru aurreztu dugu, inbertsioak egin dire, eta ni uste alde hortatik berdin segitu beharko ginula. Nekazaritza ni uste Donezteben gainbehera bat egon duzela orain dela urte pila bat, eta gaur egun ez dagoela puri-purian, ez? Baserri batzuk badire ardi batzukin, eta hola, bino nekazaritza bera ez du asko funtzionatzen gure herrian. Igual gehiago bultzatu beharko zen, eta zergatik ez, igual batentzako izan daiteke etorkizunari begira irtenbide bat, baina momentu honetan nekazaritza alde batera ezala utzia dago herrian. Industrian ere, hor gustatuko litzaiguke ez, lan gehiago izatea herrian eta zonaldean ez, baina orain dela Doneztebek bi enpresa handi xamar zituen, 40-50 langile ingurukuk, eta hogeitako bat itxintzen aurreko legealdi honetan. Eta hortxe gabiltza ez, industrialdetik hori da duguna, gero bertze enpresa handi batzuk ere batugu, konstruktorik eta holako gauzak, baina han gehien bat autonomok eta denda txikik eta zerbitzuk hor ematen diote bizia herriari. Hoxe, aipatzen dizutena ez, hor Donezteben zerbitzu aldetik denetik dago, bai merkataritza, bankuak, edozein zerbitzu Donezteben aurkitzen alduzu ez. Orduan, hori ni uste udal batetik jakin behar dela gestionatzen, beraiekin elkarlanean ibiltzen, eta haiek proposatutako gauzei zure ikuspegia eman, eta alba da aurrera eramaten hor dauden zera guztiak, ez? Eta hor, bai pixkot igual aipatuko nuke, legealdi honetan lortu dugu ogasun bulego berri bat irekitzea Donezteben, eta fijo manteinuko dena, ez? Eta pentsatzen dugu datozen 4 urteotan, leku finko eta hobego bat izaten aldula bulego horrek. Turismo aldetik, azkeneko legealdi honetan, bultzada erraman diogu turismoari. Ni uste hori bailara mailan landu beharko zerbait dela, nahiz eta gero herrika bakoitzak bere lanketak egin, bino hor uraren bailara martxan jarri dugu, Baztan Bidasoalde guztia hartzen duen elkartia da, eta ni uste hor lanketa politia egiten nahi dela, bide berdearen inguruan eta hainbertze turismo erakargarriren inguruan, ez? Eta gu hor ero Doneztebe bezala saiatzen gara ikusten dugu izaten aldela jendia erakartzeko modu oso ona eta bertan ere enplegua sortzeko modu ona, ez? Orduan alde hortatik segituko bultzatzen, bai Ederbidean proiektua, bai uraren bailarak eta bide berde guztien proiektu horiek eta hor segituko dugu, ez? Bai erranen dut, bino betire ez gabe gehiago nahiko ginen, ez? Ni uste bai erran eta horten geldituko bazen, ez zela egia izanen, ze denak nahi dugu gehixio, eta gu ere, guain arte egindako kudeaketekin konforme gaude, bino gustatuko zitzaigun pauso bat gehiago eman ahal izatea. Gauz batetik edo bertzetik ezin izan du da, bino egia erran aurkeztu ginen guain dela 4 urte programa batekin, eta programa hortako gauza guztik ez badire, 180 luze bat kunplitu dugu, eta ni uste alde hortatik oso konforme ez. Bino beti gustatuko zitzaigun zerbait gehiago egitea. Behar nagusik ni uste hor lan aldetik edo errango nun, gehixio zango bainun herrin, igual denantzat ere hobe, gazte gehiago geldituko ziren herrin, eta
eta azkenin ekonomiari begira dena hobeto joan etzen ez, baina bueno, hori izango zen, itxi zen enpresa horrelako tipo bat, bertze bat sortuko bat zen, oso ona izango zen, baina bueno. Eta gero, pixkoa falta motatzen dutena da, jendia gehiago inplikatzia gauz gehiagotan, ez? Azkenin, bestak gaietzen diren denak inplikatzen gara, baina bertze gauz batzutan ere bai, jendien bultzada eta behar da, ezin du denak udalak egin, udalan eskutzi, eta ni uste hori bai falta motatzen dela pixko bat, hor udalen zaudeni falta motatzen duzula, ez? Eta gero, bertze arazotako bat hola ikusten dutena, hor alde zaharri batez ere, trafikoekin dugun afera hori, gaur egunin leku guztietara kotxin joaten gara eta hor sortzen da, ez? Peatona oinezkun eta kotxin arteko gatazka hori, eta hori alik eta hobena izaten saiatu beharko ginen, ez? Hori, jendi parte hartze horretan eta guk adibidez udaletik egiten diren ekitaldi gehienak parte hartzaileak eta jendiri idekiak dire, ez? Orduan, hor gu alde hortatik saiatzen gara bultzatzen, jendia hurbiltzia, gai interesgarriak izatea eta jendia hurbiltzia, gurekin solastia bere lagun batekin hariko bazen bezala eta gauzak azaltzia guri, bere ikuspuntua, badakigu denana ez dela berdina, orduan pixko bat elkarlan hori bultzatzen dugu. Gero, trafikoan afera hortan errandizuten bezala, hasiak gara ordenantza batekin, baina nahiko ginen ongi garatu eta prozesu parte hartzaile baten bitartez, aurrera eramatia hori datozen urte hauetan. Eta gero hor lana eta enpresan ingurun, hori ere bai aipatu, igual gehiago bailara mailan edo mankomunitate mailan landu beharreko zerbait da, azkenin enpresa bateri erakargarri izateko gure zonaldia eta ona izateko denantzat, ez? Ahuleziak ez dakit aipatuko nun baten bat, azkenin igual ditugun zerbitzu guztietako igual herri txiki xamarra dela, baina hori ere zaten alda potentzial bat, ez? Azkenin herri txiki batin, lasai batin eta hori hainbertze zerbitzu izatea eta ez behar izatea igual gauza askotako Iruñera edo Donostira joan behar izatea bertan dituzulako, ni uste zaten dela ahulezia bat, baina baita potentzial bat, ez? Eta potentzial bezala nik errango nun gauden kokatuk eta gero ze herri politio dugun eta hor zenbat zerbitzu eta ze giro eta ze goten den, ez? Azkenin, edozein egunetan donestera hurbiltzen den norbait, aurkitzen da jendikin, gustora goten altzara, egiten alduzu mendi buelta bat, egiten alduzu kirola, gero afaldu lasai, orduan zerbitzu horiek denak ni uste ona direla eta hori izan entzela gure potentzialetako bat. Gu hasieratik erran ginen nahi ginula Donosteko udala behirazko paretak izatea, ez? Transparente eta atik beti idekik egonen zirela, ez? Hortarako, alkatian egoten da egunero ez badu bertze zereginik, baina han egoten da egunero edozein herritar hurbildu nahi bada berari harrera egiteko eta berekin edozein zalantza ditunak edo argitzeko, eta ni uste hori dela udal batek inbarra lanetako bat, ez? Gestioaz aparte, herritarrak aitu, entzun, eta beraiekin edozein zalantza edo argitu, eta badakigu beti denon gustoko ez dela egiten, bino denantzat berdin jokatu behar da, eta azkenin laburbilduz errango nun udal ideki bat behar dela herritarrekin elkarlanin aitzeko. Gu udal akordioak tokatu zaigun legealdi honetan, hor batzorde desberdinak egiten dire, edozein gaitako, eta han parte hartzen da, zinegotzi kopurun arabera, zure representazioa
proportzio handi ez, eta bueno, alde hortatik, pues, Donezteben ez da olako istilurik izan edo bertze taldikokin osongi eraman gara 4 urteotan eta bueno, espero dut hurrengo 4 urtetan ere berdin izatea.